Garaiak aldatzen doaz eta denok moldatu behar dugu. Horregatik gaurkoan sare sozialen inguruan ariko gara hizketan. Ongi etorri komertzio txikien errealitatera. Ongi etorri Bareak Saltxan podcastera. Atze giroa gainera festak dira, Loinaz jaietan jarraitzen dugu eta gaurkoan kalera atera gara. Laugarren atala, gaurkoan sare sozialen inguruan hitz egingo dugu, eta horregatik, lagun eskaera batzuk bidali dizkiegu, eta 3 pertsonek behintzat onartu dut, Ongi etorri, Maialen Borda, Irati Maiztegi, eta Ainhoa Kiros. Eskerrik asko. Ondo, badirudi pixkate biharamunarekin etorri garela, ez dakit, Festak ondo jundira, osea que... Ikan pixka gehatzen zaio bukatzeko, osea que... 3 komertziantek argi ditugu, Beasaindarra bakarra. Bai. Zuek festak bisitatu dituzue bestek? Nien naiz festatan egon, baina lanera huelta izan da... Gogorra? Niretzako ez, baina batzuentzako bata orzuelo batekin, bestea baja virusarekin, eta afoniak izan dira... Ikusi da ondo pasatu duzuela festetan. Hori da, baina nire herpesarekin atera dut, osea que... Irati zu ere izan zara Beasainen? Ni ez, jaietan ez, baina aste artean egon ginen azoka berezi baten, artisau ezberdinak egon ginen, eta hortxe egon ginen kale nagusin gustora. Eta geratzen dena orduan. Gaurkoan 3 komertziante eta 3 oso ezberdin eta historia ezberdinekin. Ouka erropa denda, duela 6 urte, hemen ireki zen Beasainen, baina 10 urte daramatzazuia dendarekin. Bai, Arrasaten ireki nun, nire lehenengo denda, diseinua ikasita gero, lehenengo nire arropatxoak eta josita eta soinekoak artisautzarekin pixka balotuta, gaur egun ez dute zer josten, baina bai, horrela hasi ginen. Ainhoa, zure apaindegiak urtetxo batzuk ere, bai? Beasainen irekita? 3 urte egin bat ditu, bai, hementxe. Bai, ni atzerrian egon naiz bizitzen, kanpoan beti lana eta egiten, eta guain herrian afinkatu naiz berriz ere. Eta gustora herrian? Ni bai, oso gustoa. Ez nuen uste bueltatuko nintzenik, baina hementxe nago berriz ere, osea que oso ondo. Eta Irati esango dugu, iritsi berria zarela? Bai, ez dut 2 hilabeteran ez iristen hemen Beasainen, denda ireki nuenetik, eta, abentura berri hontan, irrikitan, etorriko danan zai. Gaurkoan sare sozialen inguruan hitz egin behar dugu, ze garaiak aldatzen ari dira, ohiturak ere aldatzen doaz, eta moldatu behar da nolabait, ezta? Zuek zergatik hasi zineten sare sozialetan pixka muturra sartzen? Nik uste eta hasieran, egia da hasi nintzenean oso komertzio gutxi zeudela Instagramen, eta batean ikusten nuen blusa bat eta 5 minutura ja salduta, jendea etortzen zen bila. Eta orduan hori ikusten zenuen merkatu bat, azkenean dela eskaparete moduko bat, jende pilo batek ikusten duna, momentu hortan, orduan saltzeko aukera onditzen da pilo bat. Eta hortik pixkanaka, egia da aldatu degula ikaragarri. Esan ezakegu orduan, ia oharkabean hasi zinela bideoren bat jarri, eta berze gertatzen den guzti honekin. Hoixe. Bai, eta gaur egun esan daiteke egia da Arrasateko denda itxi genuen azkenean apostuko bida eta gauza guzti hauek helduta, esan genuen, leku batean egongo gea eta ingo dugu apostu onlinearen inguruan. Eta orduan egin genuen kontratazio bat, oain pertsona badago dendan, sare sozialak, web orriak eta kudeatzen dituen. Horren inguruan ere hitz egingo dugu, ze batzuetan lan guztiak zuek egin behar dituzu, ezta? Zure kasuan hala da? Bai, ni dana egiten dut, bai. Eta, dana hasi izan, bezeroak eskatzen zuten, pixka bat lanak aurkezteko Instagramen, ordutegi libreak, eta azkenen da, una carta de presentación, osea que, bai, lan ordutegiak eta lanak eta... Zuk duela 3 urte ireki zenuen apaindegia, hasieratik argi zenuen sare sozialak erabiliko zenituela? Ez zitzaiten asko gustatzen, baino bezeroak eskatzen juten ziren. Eta ez neuken ideia askorik, eta Instagramak kurtsoa nuen, eta pixkanaka mundilloa pixka bat sartzen, osea que... pozinago orain. Irati zurea kontrako bidea izan da nolabait, ezta? Guztiz, nik ointxe esan bezala ointxe irikiden denda, eta horretik nik nire proiektua sare sozialen bidez hasi nuen, edo behintzat horrela zan konpartitzeko era bakarra. Etxetik lan egiten dezunen, hori izan zen era aukera, eta hasieratik erabili izan ditut, baina egia da eraldatu egin detela erabiltzeko era, eta orain hasi naizela gehiago erabiltzen, eta beste era baten, eta nik gehiago ateratzen, eta ikasten baita ez. Zatik, bere gertatzen zain bezala nik kudeatzen dut dana, sare sozialak, denda, negozioa, orduan, pixkanaka dana bezala ikasten noa, baina... Irati noiz hasi zinen zu, sare sozialetan zure lanak erakusten? Hasi, pandemin hasi nintzen hor etxetik, baina gero naiz urte batzuk utzi nuela, edo proiektuari indarra ez niola eman, eta orain dela urte bete eskaix hasi nintzen berriro kiribilaken beste prozesu berri hontan,
indar handia sartzen eta hortxe esango nuke, orain dela urte bete. Egia da pandemian egon zela hor gorakada bat, ez? Online gauzak eta nolabait beste modu batzuk eta beste bide batzuk topatu behar izan ziren garai hartan igual. Bai, guztiz. Bai. Hortxe ikasi nuen josten. Osea, horrez izan dana. Gehien bat, bai, prozesu kreatibo edo artistiko hauek horrez nituen, etxen ordu asko pasa genitulako eta bai, holaxe sortuzten ere proiektua. Nik aprobetxatu izan banu zehose ikasteko, orduan, agian beste zerbait egingo genuen, baina... Bueno, ikasi behar da, sare sozialak kudeatzen esan duzue. Ze sare sozial erabiltzen dituzue? Instagrama batu duzue, ez dakit bestelakorik erabiltzen duzuen, edo zer duen Instagramek hain errez izateko, edo hain ona izateko, eraginkorra izateko? Guk Instagrama erabiltzen dugu eta Facebooka, baina egia da Facebookak azkenean indar gutxiago dakala, nahi iruditzen bai? Zarkitu egin dela esaten dute, ez? Pixka bat geratu dela atzeratuta. Bai, guztiz. Bai, ni Instagrama, nik uste bezero gehienak Instagrama daukela, bai heldugo gaztegok eta beharreza dela jendeari iristea eta hori dana. Egia da baita, nire ustez Instagramen gauza motzagok eta informazio beste erabaten konpartitzen dela, ez? Partekatzen da Facebooken baino, eta Facebookek igual serietasun gehiago hartu dela, eta Instagram edo TikTok hauek, ez dakit, azkarrago die, eta bueno, ez dakit, bixiagoak. TikToka da hurrengo pausoa, irati. Hala da, eta ez dakit, hortxe dudatan, no? Baina eske azken aldin, aitzait jendeak eskatzen, eta gomendatzen baita beste artista batzuk gomendatzen, TikToken asko saltzen duela, asko mugitzen duela, baina hortxe nabil, bueno, pixkanaka pentsatzen zati hori, esan bezala lan handie da, eta baingoz Instagramekin nahiko dauket. Ze, karo, zuek jartzen zarete kameraren aurrean, hortara ere ohitu behar da? Bai, guztiz, eta nik kostatu zait, puntu hortara iristea, eta ni ateatzea kameraren aurrean, baina eske askoz gehiago saltzen da, eta askoz gehiago partekatzen du jendeak, eta... Zuek ere ateratzen zarte? Bai, kostata, baina ateratzen gara, bai. Horregatik daukazue soltura, bain kameran aurrean jartzeko, ez da? Eta ikastaroren bat edo egin behar izan dezute? Edo nola funtzionatzen duzen? Nik adibidez, erabiltzen dut nire Instagrama, baina batzuetan esaten didate, ordu batzuk dira hobeak, zerbait zintzilikatzeko, beste batzuk ezainonak, nik ez dakit hori ikasi behar izan duzu, adibidez? Nik ez dut kurtxorek egin, baina egia esan Instagramen ikasi detela hori. Bai beste konpartitzen dutena ikusten, bai azkenen batzuk igotzen dituze trukok eta olako gauzak, eta hortxe hasi naiz ikasten. Ni bai egin nuen kurtso bat, zergatik ez nuken ideiarik, ez? Eta hor laguntza izue baita ere, beste aplikazio batzuk eta erabiltzen, eta argazkiak, el antes y el después da jotzeko, eta... Nik hemen beste zerbait galdetu nahi dut eta da, erakunde publikoek laguntzen dute esan nahi dut. Karo, komertzioak nolabait moldatu behar dira ez, garai berrietara, baina laguntza baditugu horretarako? Bai. Asko esango nuke gainera. Ni hasieratik Kamara de Komertzioarekin lotuta, de hecho atzegon ginen mahai bildu batzuetan, komertzio desberdinak, gai honi buruz partekatzen eta bar. Eta egia da Euskomerz izango litzatekeela horietako bat, urtero ateratzen dena, gomendatzen dizuet eguneko egun, hobekuntzak dira mundialak, eta ere baita izango litzateke Retail Euskal Eskola ere. Oso ondo daudenak. Zuen kasuan ere? Nik oindik ez ezagutu hori, hasi berrien naiz, eta ez dut informazioa jaso horri buruz, ondo torten zait. Argazkilari bat etorri, estudio mini profesional txikietxeko bat egitea, web horrira jotzen ditugu gure produktuak, argazkiak ateratzen ditugu, orduan goza da, zer nahi dezun, zertan laguntza eta profesional batzuek, X ordu dituzte zure negozioan laguntzeko superpertsonalizatua. Urtero apuntatzen den zerbait da, eta da, ni urtero nago apuntatuta bietan, eta adibidez aurten SEOa lantzen gabiltzalde batetik, inteligentzia artifizial IA sartu dugu ere. Hori ere bai, iritsi da. Terrible, baina terrible. Beldurra ematen du, baina zu badakizu zer den produktu bat jarri, plantxatu gabekoa txaleko bat adibidez aurrekoan egin genuen proga. Argazkia atera eta jartzen dizu. Zuzen jartzen dizu plantxatuta, eta esate jozu, eta berdea kolore pantone hartzezu 260 el color verde jarriazu txaleko haure bai, eta en el amarillo 440. Eta gero esate eta jantzidazu modelo baten, zu argazkia atea gabe, esatezu jarriazu modelo bat, izatea danesa, Beasa indarra. Beasa indarra ez, porque asmatutako norbait izan behar du. Zuzau izan zaitezke, baina azkenan gesto raroak ditu. Baina esan ezakezu jarriazu morena, hileluzeakin, rizatua, eta jarriazu Cabo Verdeko playan txaleko honekin. Serio. Tras. Eta gero esatiazu pixka bat luzeagoa txalekoa, porque da un poco más a cadera.
Eta hain iteizu. Ainhoa, zuko lako gauzak erabili dituzu? Ni ideiaik ez, ni aluzinatu nahi dut. Bueno, agian sare hauek ere, Bai, bueno, bai. interesgarriak dira Bai. zuen artean ere trikimaioak ikasteko. Bai. Eta hau da, guk egiten ditugun ikastarbak lotuta, hori, erakunde Baina- publiko hauetara, Bai, oso interesgarria, apuntatu bat dut. Pentsatu Joan bezero bat, eta erakusten diozu nola izango litzatekeen ile luzerekin, ile motzarekin, ile arroxarekin. Eta Cabo Verdeko hondartzen. Cabo Bai, Verdeko jarri hondartzan. sandali hauek Donostiko Kontxako plaian eta jartzen dizkizu. Eta gainera nahi dut eguzkiagoan ordez nublatuta egotea eta egiten, osea da, beldurra ematen du benetan. Irati zure kasuan dena artisautzarekin oso lotua dago. Ez dakizuk adimen artifiziala ikusten duzun zure dendara sartzen. Oraingoz ez, gainera hori, niri gauza bide danak oso urruti edo ikusten ditut, azenen nik dana egiten dut artisau, zuk esan duzuna estudio txori edo bezala, nik argazkiak nik ateratzen ditut. Guk ateratzen ditugu, osea, Baita nire ere. estudioa ikusiko bazenu, Juan Maruztu ikustera. Bai, nire Zeda, gizatzen dien vamos, historial divino, batzukin, divino. bai, izala batzuk, edo, baita Bai. guztiz, artisa badia nire prozesu guztiak. Eta orduan oraingoz hor nago gustora, eta bueno, baina inoiz nago itxita, bestatu batzuei. Eta web baita nik diseinatzen ari nahi sortzen, orduan, bueno, pixkanaka, baina saiatzen naiz baita nire esentzia ukitzen iten ditudan lan guztiak, eta hori, era artisau batean produzitzea dana. Askotan, bueno, podcast honetan aurreko ataletan ondorioztatu dugu komertziante txikiek gauza asko egin behar dituzuela. Ez? Lan asko batera, ez bakarrik saltzea. Karo, community manager izatea ere beste lan bat da. Ez dakit zuen kasuan zuek daramazuen pixu hori ere. Zuek bion kasuan uste dut bai, ez? Bai. Zuk baduzu laguntza. Bai, han hemen diztegoen, leno, ez du atera nahi, baina... Etorri da, egin ditu eduki Eta batzuk pare sarretarako bano, eta ez da? joan da, ezta? Baina zuen kasuan, hori beste lan erantzi bat Hori da. da. Denbora hartzen daunen, tarteka editatzen juten gara, eta gauetan, goizen, azkenen egun osoa gaude lanen, eta 10.000 gauza daude iteko negozio txikietan, osea que... Bai, hala da, nik baita danan ikiten dut, osea, bai, denbora atatzen dugunen, eta hori baita ikasten ez, prioridadea ematen, zedik azkenean ikusten duzu saltzeko eta konpartitzeko era garrantzitsu bat dela, eta pixu gehiago joaten dela hartzen, eta... Nik ere egiten dute dena dela, eta ateratzen naiz ere, osea, nik elkarrekin egiten dugu, baina bueno, dago norbait gero edizioak eta azkarrago egiteko laguntzen duena. Hemen daude fantasma mamu handiak, ez da gaur egun Amazon, Globo hemen besainen ez, baina beste leku batzuetan, ez da, Zalando, hitz horiek entzuten dituzuenean zuek. Claro, horiek bai dira sare sozialetan etengabe daudenak, online bizi direnak, beste unibertso bat da. Baina horrek ez du esan nahi komertzio txikiak atzera geratzen direnik ere, ez da? Nik hasiera baten, ni egia da, hasiera baten sartu naizela saltsa guztietan, eta guk Amazonen ere denbora 3 bat urtez edo saldu izan dugu. Zuek online saltzen duzue orain? Bai. Baduzue baita ere Bai, linea bai, hori, bai, eta ondo bai. funtzionatzen du? Oso pozik gaude, baina egia da inbertsio egin behar dela, porque hasiera baten nik egiten nuen, osea dana, sareak nik kudeatzen dituen, web orria nik kudeatzen nuen, baina konturatu ginen momentu batean ez bazaude unukoen gainean, rebajak dira, jendea dago, gabonak dira, orduan web orria geratzen da beti, pues azkenean gure fakturazioa da, dendakoa, edo, eta orduan ozezu alde batera, eta ez balin badago norbait erantzun azkarrak egiten daukazu soineko hau, eta erantzun behar diozu momentua, mai badakat, balio doa inbeste, galdu egiten dira mezu horiek. Horregaitik orain da izan da postua, pertsona bat egon behar duela atzean, funtzionatzeko eta egia da postua egin eta gero funtzionatzen duela. Ez dakit nolako harremanak sortzen diren sare sozialen bitartez, bezeroekin. Ez dakit zer da nola gertatu zaizuen, nola bitxikeriarik edo, eskatu dizueten zerbait zuzenean hortik, ez dakit. Niri gertatzen zait, batzutan etorri dela dendara edo azokatara, pertsona batzuk sare sozialetan behaiek nik ikusi nautela eta ezagutuko banin dute bezala. Eta urrutetik etorri diela, ni zuzenen nire ikustea, hori Instagramen ezagutu nautelako, eta egia esan hori oso politia dela. Oso politia hori, Eta hori gertuko elkarrizketak edo sortzen ditut, nik eskaintzen duten zerbitzu bat edo da produktuk pertsonalizatzea, orduan idazten daute, eta bueno, nik poltsa nahi dut, baina hori ala hauekin, kombinazio hauekin, eta proposatzen dizkiet, kremailera kolorea hau ipini dezakegu, orduan hor bezeroa oso gustora sentitzen da, eta bai, ez dakit, oso politia izaten da. Lan hori, eta nire esko gustatzen zait behintzat hori eskaintzea, eta dendan berdin. Zure kasuan imaginatzen dut ere, beste norbaiten orrazkera ikusi eta inbiditan geratu eta nik horrelakoa nahi dut edo Bai, iritsiko eta zaizula. konsulta asko argazkia bialtzen dizkiate ze koloretakoa dauketen hilean, nola nahi duten, gero jendea gomendatuta eta... Bueno, nolabait, lana ere erreztuko du, ez? Pila bat, baina baita ere denbora behar da, nina hau azkenen igual bi bezeroekin. Dauket mobila, WhatsApp, laneko WhatsAppa, Instagrama, beste kontsulta. Ordu nago, ez dauzket ja inbeste esku. Denbora behar dezu azkenen, baina bai aurre hoten ez Instagramen, erantzuten, WhatsAppez, aldan bezala.
zure kasuan bitxikeriaren bat, nora bidali duzu haukako erropa, hola urrutien, nondik iritsi zaizu eskaeraren bat edo? Normalean galdetu izan digute kanpora, baina bidalketak ez daukate zentzurik. Egia da Amazonekin bai bidaltzen genuela Alemaniara eta leku guztietara. Bueno, hori beste mundu bat da, luzez hitz egiteko. Gure erabilera ez zen zuek pentsatu duzuen txar hori, baizik eta gure estok txarra ateratzeko. Bai. Zu pentsatu herri txiki batean duela 4 urtetik daramat zapatilla batekin, Adidas batekin, granatea taia 42. Baina beti etortzen zaizkit azkenean bezero berdina. Zu etortzen zait esatia zu jo gustatzen zait, eta dakat igual 30 eurotan, ja en plan norbaitek emateko. Eta esatia zu jo gustatzen zait, baina neta ja 45 da. Eta Halaxe da, beti Nerea. 42. Zapatilla berdina 4 urte, bezero berdinak etortzea eta ez Da, duzu ez du kentzen. irterarik. Eta orduan Amazonek, bueno, hitz egin daiteke luzez, baina abrebiatuta esateko, estok zarra ateratzeko beste probedorek ez daukate duela 4 urteko zapatilla. Ba, nik Amazonen zapatilla hori 100 eurotan saltzen nuen, bere prezio originalen, ez neukalako kompetentziarik ez da prezioa jetxi beharrik. Orduan estok zarra kentzeko Amazonek saltzen dudana. Orduan, zer dago ondo, zer gaizki, diferentziako web txikia, herrikoa, tratua, esperientzia. Denbora gehiago beharko genuke guzti horren inguruan hitz egiteko Bai, eta ondo eta baloratu dugu azkenean gure txikia, gure esperientzia eta gauza horiek Amazon itxi eta gurera zentratzeko. Izu, ideia berriren bat baduzu etorkizunerako, iratizu hasi berria zara, ez dakit zer dala biltzun zukor buru horretan. Produkzio berri pila bat, eta niri oso gogotxuna, ozatik nik lokal hartu dut, tailerrak eta kurtxok emateko intentzioakin. Orduan gogotxuna, udarako temporada, azoka temporada altu hau pasatzeko, hasteko, horiekin, kurtxok eta tailerrak iteko, beste artiso batzuk baitakarren nahi ditut, hor baien lanak partekatzeko, eta horrekin, eta web orrialdea ateatzeko gogokin nau baita. Zatik, bakit hori, Hor galdetu behar nuen, web orriak oraindik baote duen hainbesteko pixua, edo sare sozialek hartu ote dioten aurre. Nola bait? Niretzako sare sozialetatik konpartituko den nire web orrialdea, eta azkenen egia da batzutan jende batzuk nahiago duela, zuzenen gauza bat gustatzen zaio, erosi, ez detola buelta gehiagi eman nahi eta etxera iristen zait. Eta horrek nahi dutenen dago, web orrialdea oso egokia iruditzen zait, eta baitan ere tailerrak eta eskaintzeko, baina argi dauket, hori dana partekatuko dutela sare sozialetan, horrek emango dit ezagutaraztea. Artista hauen influentzerra bihurtuko zara, jasain didati. Ainhoa, zuk zer da beltzkizu hor buruan, beste zerbait, edo ja ez dizkizu iristen eskuak. Udara pasada dila, ezkontzak, dana, evento guzti hauek, eta zentratu, gero... Karo, zuretzako orain garai... Potentea da, bai, eh? eta kurtsoetan eta zentratu, oaine Madrilen egon naiz maiatzen, moitzen, beti dago, atzerria, nazionalen, gozak itean. Beraz, aprobetxatu beharko dituzu festak, ondo, gero Bai. datorkizuna gogorra Hoi da, baina udara agertu dago, horrek asko motibatzen da, Zuen kasuan, haukak baldauka beste ideiaren bat buruan edo? Erronka pilo bat, azkenean lan handia dago egiteko. Batzutan ane dago jornada osoan lanen, komunikaziokoa, ja, ez dakit dela, dago lan, baina lan asko dauka, horregaitik jungo zan. Ez Eta dago. goza bere launek esate dutela, baina zeite zuztuka inbeste denbora. Eta berak esate dit, esketzai sobratzen ez da minutu bat, azkenean bertan sartzen bale maztea, lan asko dago. Orduan, gogoak egiteko, TikToken sartzea, newsletterrak egitea, Dantzare inteligentzia egingo duzu, artifizial, TikToken dantzare bai? Gauza gutxi geratzen zaizkigu egia esan. Ja, lehenengo erronka egin dugu jagu ateratzen, egia da hori izan zela aurrera pausu bat, delante si el después. Bueno, hasi zarete pixkanaka, honek iaztu etenik, Bai, halaxe da. Irati zuri? Gauza txiki bat Bai, esango diot. esaiozu. Gauza bat izaten dela terrible, adibidez, aste arte honetan eskaparate aldatzen egin zen, eta ane beti dago telefonoakin atzetik grabatzen, eta esan nion de katxondeo, porque azkenean gure artean katxondeo dago, eta esan nion, ane, ataiazu hain, buzo hau berria dela mono hau, ataiazu eta jarri jendei, que maialen odia planchar, eta aberre osten duen. Jendeak, lo de, no se tiene que planchar, le pone cachondo, ez dakiz da? Te lo juro. Horrengo gure esan ziten, danok salduta, eta eskaera berri bat egin berri dut, datorren astean heltzeko buzoiena. Plantxarena kontuan eduki daudela, gauza batzuk, truko batzuk, dala jazta. Kara, erakutsi behar diozu, ze gaixoa, Bai. guen dela Bai, pila bai, bete bai. sartu Ondo da baitik abentura dena. berri honetan. Pentsatzen du bakarren batek esango zizula Irati, baina nora zoaz. Geratu sare sozialekin. Barkatu? Bakarren batek esan ote dizun. Nola orain denda bat, Irati? Bai, gutxik ulertzen du. Nik ez da batzutan, benetan pentsatzen detenen, hortxe bildura sartzen zait. Baina argi dauket, hau dela nik sentitu izan detena eta nahi detena, eta nora noan, ez dakit, baina urruti joan nahi dut. Eta prozesu danak disfrutau, bizi, eta atereik itxi gabe.
Ze politxe, mezu horrekin utziko dugu, hemen dituzu bi aizpatxo hemendik aurrera aholkuak emateko, eta bueno, jake jaiak ez diren amaitu, iruditzen mazaizue bueltatxo bat ematen joan gaitezke. Oso Oso ondo. ondo. Topa, eskerrik asko neskak etortzagatik, Eskerrik asko. Sare sozialetan ikusiko dugu elkar. Oso ondo. Ondo, ba?